gustuan hau, ebakuntza ondatea da, sorbalda gaizki naukan, Londresen txapelketa jolasten atean zitzaiten, eta bueno, medikuak altzuten guztien zuten, eta egia esan ondo atea da. Zur txiki bat jarri diate hemen blokeo bat egiteko, eta ea, aguantatzen duen. Lehenengo urtea da, igo ganetikan, oso zaila da, maila oso altua dago, gero eta maila altuagoa dago. Behin olimpikoa danetikan kirol bat, diru asko sartzen da kirol hortan, herrialde bakoitza diru asko sartzen du. Ez da gure kasua, gure federazioak ez daka dirurik, alduena indu, apostatu guregatik eta nahiko ondo atea da. Eta mantentzea guretzako exito handia da. Bi alderdi du ez, fisikoa, bilatzen dira eta jende altuagoa, atletak azkenean bilatzen dira jende azkarra, fisikoki oso ondo duenak eta batez ere altuak. Kirol hau gero eta alde hortara joa ez, ekonomikoki hazin behar da. Bestela ezin dituzu jokalari honenak eduki, ezin duzu kontratu honekin eta horrek esan nahi du, ez zaudela aldituzun kirolari honenakin konpetitzen nahi, eta hori da garrantzitsuna. Nik esan nuke jokalari inteligentia dauzkagula, eta horrek asko balio du sebenean, zeren nola ez gehan indartsuenak, ez geha altunak, ez geha fisikoki honenak, buruakin jolasten daunean eta denak gauza berdinak jolasten daunean ondo ateatzen zaizkigu. Beraz, ez geha individualki honak, ez geha korrikalari bereziak, orduan, hori, talde lana da gure indarra. Nesken taldeantzako egia esan oparia ez da, zeren lan asko egin dute eta oso ondo horraino iristeko, baina erronka oso polita da, San Francisco bezalako hiri batean, konpetintzea mundial batean oso polita da. Gu kanpon gehatu ginen, baina, sorte honen haupa diet, egia esan. Tokio, bai, noski bai, urruti dago, baina ematen duna baino lehenu etortzen dira, ez? Datorren urtean dira sailkapenak ja Tokiorako eta ikusiko dugu. Alde on guztien dugu, saiatuko geha, gero eta zailagoa dago sailkatzea.